Olibeti du izenburua Aitziber Etxeberriaren laugarren nobelak. Donostian aurkeztu du gaur eta Ingrid du protagonista nagusia. Lan berri honekin, idazle zaraustarrak gaurko eta lehengo emakumeei ahotsa eman nahi izan die. Protagonista Ingrid da, ez? Da urak analizatzen lan egiten emakume bat, eta hori bizitzakin azarre da momentu honetan, ez? Alde batetik oso bakarrikan sentitzea, ze beraita oain dela gutxi hilda, bere ama txikila zala hiltzan, ez? Hori aizpa badaka, baina 10 urte dia ikuste ez dula, eta ordan bea oso bakarrikan sentitzea. Eta hortaz gain, hori notarioana jutean ian, beraitan azken borondati entzutea, eta notarioak hortaz gain, aman testamentuan aipamen berri bat ite jonen, eta argazkik, idazmakina zar baten argazkit erakuste jonen ez, bea gehatzea, ez dakila ze pentsatu, beretzako ez batek eta ez bestiak ez daka inungo zentzuik, ez? Eta, horrek gauza asko planteatu azteizkilo, eta aztea bere gurasoan iragana eta aldi berian bere haurtzarua aztertzen. Novelan akzilua dago, nik uste ritmo azkarra da kala, elkarrizketak eta asko dago ez, ikerketan pixua duztik eta Ingridek eramateu ez, eta horre nik uste neko novela irakurterre zaiteula. Baina, hor, azpilan, bi idea nagusi daue ez. Alde batetik, eriotza bat gertatzeanen, zure zenitarteko batena, o zuretzako oso garrantzitua esan pertsona baten eriotza gertatzeanean, eriotza horrek ekartzeu pertsona horren bizitza berrikustea o aztertzea, baitare bere intimitatean sartzea, zekaro, zure zenitarteko baldin bada ez, bere papelak, liburuak, erropa, gauza asko, esatu inberdezuen, behiratu inberdezu, eta batzutan, topatzeituzu, espero ez dituzun gauzak, o zeuk ezagutze ez dituzun gauzak, ez? Eta, adibidez, idea hori ni ustet, liburuan ardatzetako badala. Eta beste ardatz bada emakumean egoera o ikuspuntua, ez? Liburua idaztia planteatu nunean, nik ikusten nun, bai gizartian da bai, geure harten de bai, askotan gizonezkoan bizitzai, garrantzi gehiago mate zaiola emakumean nahi baino, ez? Emakumean normalia mentzat beti bigarren plano baten gehatzea. Guk iteitugun gauzako, emateu ez dakala inbesteko garrantzik, ez diala gizartiantzako ez ditu ikusten, ez? Eta hori izan zen gauza, nahi, ze pentsatu haundila mantzina. Adibidez, anekdota mouan, kontatuko izuet, hori zintzilariak eta saltzeia ez, eta Marie Curien bizitzaz irakurtzen egon nintzen, eta gehon nahi nun, liburutegira jo nintzen, eta galdetu nion liburu zainai, Irene Joliot Curien bizitzai buruzko liburu basakan. Eta zan egon Marie Curien alaba zala. Eta gaina erantzuntzun, bere alaba? Eta zein altzun Eta bere alabak ebain Nobel sarea irabazizun. Eta orduan, gehatu zen, erabat txuri, barkamena eskatu zin egia zen, eta horrek, ze pentsatu ondila eman zin, adibidez, Marie Curie danok ezagutze deu, baina hori, alaba bat izan zuen, alaba horrek Nobel saria irabazizun, bere zenarrakin batea, eta inork ez daki, dia gauza batzuk, inork ez dazkinak, ez? Da ordan, hori kontuan eukita, Marie Curie bezalako simbolo bati buruz, ze gutxi dakigun, emakume normalai buruz, gure inguruan dazkaunai buruz de, ezagutza maila oso bajua dala, eta askotan ez diala aintzakotzat hartzen, ez? Eta, novelan, pixkat gauza horiek, azaldu iteia, ez? Emakume horiei emakumean egora horri ahotza emana izan du jot, eta alde batetik hori Ingrid azaltzea, eta gero bado baita ere beste pertsonai bat Matilde dana, dala ja 80 bat urteko emakume batez, eta orduan Matilden bitartez
garaibateko emakumean ikuspuntua, edo behaien bizitzan zerri aurre egin berri izan duzioen, azaldu nahi izan duet.